Mendebaldeko komunikabideetan, Errusiaren aurkako jarrerak informazioen norabidetik eta ildo editorialetik haratago doaz. Adibidez, 2018ko ekainean, Pedro Sánchezen gobernuak Pedro Baños koronela aukeratu zuen Espainiako Segurtasun Nazionaleko Departamentuko zuzendari izateko. Errusia eta Europar Batasunaren arteko harremanak normalizatzearen aldekoa zen Baños eta jakina zigorren aurkakoa ere bai. Integrity iniziatibek, NATOk eta zenbait gobernuk finantzaturiko think tank egitasmo britaniarrak Errusiaren desinformazioari aurre egiteko Mendebaldearen erantzuna koordinatzeaz arduratzen denak alarmak piztu zituen. Espainian duen taldeak Baños Errusiazalearen izendapenaren kontrako kanpaina indartsua abiarazi zuen Twitterren. Ildo beretik, El País eta El Mundo egunkariek besteak beste, albisteak eta artikuluak argitaratu zituzten. Diplomazialariek eta oposizioko alderdiek estu hartu zuten Sánchez presidentea. Hala, kanpo arazoetarako ministroaren aholkuz, gobernu buruak atzera bota zuen izendapena. Jakina, Mendebaldeko kanpo politika zalantzan jartzen duen edozein pertsona, talde edo erakunde, Errusiaren aldekotzat joko da, lehenago edo geroago. Elite politiko eta militarrak, pentsamenduguneak eta komunikabideak lotzen dituzten ontzi komunikatuak dira. Arerio errusiarraren aurrean, Mendebaldeko interes sakrosantuak blindatzea helburu dutenak.